beste dantza guztietan gertatzen den bezala, nire ustez, modurik argiena eta ikusgarriena erlazionatzeko matematika eta euskal dantzak da geometriaren bidez. Dantzariak kokatzen direnean dantza egiteko, irudi geometrikoak osatzen dituzte, zirkuluak, errektangeluak, eta euskal dantzetan baita hexagonoak eta pentagonoak adibidez. Nire ustez, ez dakit matematikoena, baina matematika maila bateko matematika duen dantza, zinta dantza da. Zinta dantza erlazionatu daiteke txirikorden teoriarekin, eta txirikorden teoria da algebrako teoria nahiko sakon bat. Egitura algebraiko bat agertzen da, kordak edo zintak gurutzatzen direnean, hori modelizatu daiteke esan dudan bezala txirikorden teoriaren bidez. Bai, hori da artikuluaren asmoa zentzu batean, formalizatzea dantza egitura matematikoen bidez, adibidez aipatu dudan zinta dantzan, erabiltzen ditugu txirikorden teoria eta hor agertzen diren elementuak modelizatzeko gurutzaketa horiek. Edo dantzari dantzan, adibidez, erabiltzen dira permutazioak, dantzarien mugimenduak deskribatzeko permutazioak erabili ditugu eta hori da beste kombinatoriaren zati bat. Matematikari bezala, esango dizuet baietz, matematika toki guztietan dagoela. Ikusi dugu euskal dantzetan matematika badagoela, así que hain toki berezi batean aurkitu badaitezke beste toki askotan ere ez, eta ezaguna da, beste zientzietan ere matematika aurkitzen dela, fizikan, kimikan eta bar, baina ez bakarrik zientzietan, ekonomian eta beste arloetan baita.